Apokalipsian murgilduta gaude. Ez behar batetik bestera garamatzate mundua mugiarazten duten indar ilunek. Gaixotasuna izan zen lehena. Ondoren, hortzia gorritu zitzaigun iluntasunean biziaraziz. Azkena, gerra. Hemen bukatuko alda munduaren akabera ematen duen bolada hau, ala gure superbibentzia kolokan jarriko duen beste probarik ezarriko aldigute. Apokalipsiaren lauzaldunak mitoak ematen dien forma beldurgarria izatetik oso urrun daude. Gure artean bizi dira, gure itxura berbera dute. Bizkotxoak oparitzen dizkizun bizilagun atsegina izan daiteke, edo egunero lanera irribarrea aurpegian eramaten zaituen autobus gidaria. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara, ezkaitzan urrengo zorigaitzak ustekabean harrapatu. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Beste bat? Jode, serio? Ez da nahikoan egiten ari naizen lan guztia? Bai, hombre, badakit, baina horrela dago idatzita. Orduan, zer izango da? Bueno, ni ari naiz. Gosea zabaltzen ari da. Laster supermerkatuetan ere ez da girasol oliorik egongo. Bani oso lasai bizi naiz. Zuek egindako lanarekin nahikoa. Bai, oso eroso bizizara ikusten dut, bai. Nik proposamen bat, kalima bota genuen bezala, orain igel izurrite bat botako nuke. Lan gehiegi, ezta? Nondik aterako dugu hainbeste igel? Bai, arrazoi. Gaina gaixotasuna ja bota genien. Urrengoa izan daiteke, urak odolez gorritzea. Ez da aukera bat, supermerkatutan agortu egin da kolorante gorri guzia. Eguzkia berotu dezagun, ezingo dute bizi iraun klima aldaketa bortitza botatzen badiego? Ez da gizar esan, Gaur egungo krema guztiek daramate behar adina filtro eguzkitik babesteko. Orduan ezerrez. Geratzen zaizkigu iluntasuna. Tira, hori aurreko astean bota genien eta etzen ezerrera gertatu. Bai, esaiezu, nire kotxe, horrendik naranja dauta. Ezer larririk ez, esan nahi nuen. Begira, hemen daukagu mundua suntsitzeko aukera on bat. Lurrikarak non nahi. Ados denok? Bai, ados. Bueno, barkatu gauza bat. Nik erosin nun Benidorren apartamentuko eskor bat, eta bendik hipoteka pagatzen nahi naiz. Beraz, izan daiteke lurrikarak edonon horrezik? Bale, adostuta. Lurrikarak non nahi Benidorren izan ezik. Ados. Eta salau. Hau pazuek, hemen gara berriz ere, eta lehengo kinua badakizue humorez, Nafarrague gure Nafarrak, eta nora? Etxauribar aldera jundira. Kaixo Jasmin, gaurkoan Etxauribarrera goaz. Etxauribar Nafarroa garaiko erdialdean dagoen ibarra da, Iruñerrian kokaturik dagoena. 8 udalerrik osatzen dute, eta hiriburua Etxauri da. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Hemen nun gaude? Hemen bodega otasun gaude. Bai. Bodega familiarra da. Berez, hemen nun gaude? Sustrai mintegiak Etxauribarren, Etxarri. Gaude Sarbil jatetxean, Etxaurin. Sarbil. Bai. Sarbil izena nahiko ezagun naiten zait. Fama handia du, ez, jatetxeak? Bai, izena dator Etxoriko Sarbil menditik. Ados? Bai, horren ditzen dute Kabezon. Baina berez da Sarbil. Sarbil. Etxauri, dependen hori galdetzen diozun, euriaren etxea, izena.
batzutan esaten dute dela. Orduan, eman dizu ongi etorria. Beste batzutan ez de izena ez dela hortik etortzen, baina, bueno. Eta zein ederra izango den festivala hortxe martxan dago, sarrerak eskuratu nahi? Lasai, doainik eta goxo-goxo lortu ditzakezu eta 11ko Instagramera batu eta antxe zuretzako. Zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten usu bat larrunen garagardo bat zelura Koen omenez ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten usu bat larrunen garagardo bat zelura eroritakoen omenez. Zein ederra izango den, aber denak eskua gora neskak! Bueno, ba hori, Ekil doktorea mesedez etorri laguntzera. Eta gaur Ekil doktorea informazio praktikoarekin dator, galdietan bezalaxe aurrerantza, azkerretan hause duzue, bestea, korrika bat dator. Eta korrikarekin batera 11ak izugarrizko ahalegina, inbertsioa, lantalde guztia buru belarria barregunez, zuen babesa behar dugu, gauza asko, lehenengo promobideo aurrera mesedez. Guazen korrika datorrela Pauso, gelditu bari Kariketan korrika, kariketan doa euskara Kariketan korrika, kariketan doa mundua Kariketan korrika Haide, korrika, behon deigula Korrika, Euskal Herria korrika dirula udozen Gure ritmoran Korrika, gure ritmoran Korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Ba hortxe, pista batzuk eman dizkizugu, ezta? Korrika kantuz kantu, webgunean atal bereziare badaukagu, sartu 11.eusen, baina gehiago ekarriko dizuegu izan ere. Korrika kantuz kantu urte guztiotako abestiak berreskuratu ditugu, abesti horiek sortu zituzten musikari sortzaileekin, eta guzti hau bilduma berezi batean kokatzeaz aparte, webgune berezian ere kokatuko dizuegu izan ere, 11ak webgune berezia martxan izango du, korrikako egunetan, korrika 22.11.eus helbidera sartu eta bertan izango duzue aurrera. Badator korrika. Sartu korrika 22.11.eus webgunera eta jarraitu korrika 24 etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika 11an.
Aurkitu, ikusi eta partekatu. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Ikusi duzue, zenbat gauza batez ere kilometroa zehazki aurkitu, ikusi, deskargatu, elkarbanatu, WhatsAppez bidali, klik horiek behar ditugulako eta noski zuei ere zerbitzua eskaini nahi dizuelako Hamaikak. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Aurten ere, korrika Hamaika. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Ez dakit garbi geratu zaizuen, Hamaika euskaraz, zurekin konfiantzaz, korrika badator, korrika 22 hamaika.eus, zatoz, ikusi, klikatu, kilometroak, korrika kantuzkantu, baina 10 egunez, Hamaika telebista bat denez, telebista kateak zer eskainiko digu webgune bereziko zuzeneko seinale eta kilometroen edizio lan eskargaz zaparte dekin. Hauxe ba, 10 egunez, Hamaikak eskainiko dizuena korrikarekin. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere apirilaren 19an Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Hamaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.hamaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Hamaikan. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Harrapatu duzue, zalantzarik, bestela berriz ere errepikatuko dizugu dena, zonek badirudi burmuina garbitzeko prozesu baten parte dela, ein batean bai, horrek zer esan nahi du. Datozen egunetan prest izan dezazuela Hamaika ikusteko behar duzuen era, izan telebista digitalaren bidez, izan Euskaltel bezalako plataformen bidez, izan webunetik, eskuko, sakeleko telefonotik, nahi duzuen dispositiboetatik, hasi guztia prestatzen, izan ere 10 egun horietan zehar zuzenen eskainiko dizuegu korrikaren ibilbide guztia. 24 orduz ez pentsa Euskal komunitatea, Euskal Herriko luze zabalean bakarrik ez planetan ere ondo barreiatuta dagoelako eta korrikak hori argi uzten digulako. Euskal komunitatearen martxa, korrika hau, Hamaikak ere eskainiko dizuena eta egingo dugun ahaleginak merezi izango du, baina gehiago mereziko du, zuen guztion babesarekin egiten baldin badugu eta egindako lan horri behar bezalako edapena ematen badiogu. Beraz, badakizue, ahoz-aho, lantokian, ikaskidekin, inguruko lagun artean, senidekin konpartitu dena zuen laguntzare beharko dugulako lan guztioni behar bezalako edapena emateko. Gaur pixka sei etorri naiz, ezta? Bukatu da iki gero arte. Eta dagoeneko 3 aste pasatxo dira, Pablo González, Poloniako presondegi batean omen dagoenetikan, izan ere inorrek ez daki, ez non dagon, familiarekin ez du lortu hitz egitea, ez dauka inongo babesletza juridikorik, ez ezerrez, normala ez da, hauxe laburpena.
Esandakoa 3 astetik gora dagoeneko Pablo Gonzalezen berririk ez dakigula. Larria oso larria ez da, neskak eta ilun xamarra historia guztia. Oso iluna hasieratik gainera, ez? Egotzi ziotenean hasiera baten errusiarra zala, pasaporte errusiarra dauka, jatorriz. Eta oso iluna eta oso harrigarriak gobernutik edo agintariek hemengoak ez babestea, ez? Zer dago horren atzean? Ez da oso ondo lertzen, egia esan. Miren, 3 aste, pasa dira, familiakoak behin eta berriz esan dute, ezin dugu bereiekin hitzein ere egin, hor esaten ari dira, ez da abokatuak eta hartatzen ari direnak urrutira edo. Esaten dute, ez dakigu, edo ez duten nahi guk ikustea batek daki nola dagoelako, edo ez digute utzi nahi, aber oraindik presionatzen duten zeo zer esatea ez duena ekin. Hor, teoria guztiak. Bai, eta hori dena Europa demokrazia batean, ez? Polonian horregatik behin eta berriz oso agerian gelditzen da, ez gerala herritar guztiak berdinak, eta, Pablo Gonzalezen kasuan beste batzutan gertatzen ez den bezala, ez? Depende zein zeran, notiziablea zera, zure alde hitz egingo dute, zure alde jarriko dituzten indar diplomatiko eta ari guztiak, eta depende zein zeran, ez dute ezerre egingo familiarentzat oso kezkatzekoa, oso larria, baina herritar guztientzat behar luke larria, ez? Non daude gu ordezkatzen gaituzten agintariek horrelako kasu batean, gure arteko herritar bat atxilotuta dutenean, ez dutenean bere abokatuarekin hizketan uzten, oinarrizko eskubideak, edozein atxilotu daukan oinarrizko eskubideak betetzen ez direnean. Basandakoa 3 aste pasa dira eta agintariak hitz gutxi, baina bai Amaia Goikoetxeak Euskadiko Prentsa Elkargoko presidenteak. Zoritxarrez ez dakite ezerrez, ez dakigu ezerrez. Ni atzo gauean hitz egin nuen bere abokatuarekin, Gonzalo Boyerekin, eta ez dakite ezerrez. Osea, oraindik ez dakite ezerrez. Ez haiek, ez guk, ez dakigu ezerrez. Ez dakigu ezerrez, eta espero dezagun pixkanaka argia ikustea iluntasun honetan, ze oraingoz oso ilun. Eta tamalez beste albiste on batekin edo ez dakit, ja nola esan, izan ere badakizue Frantziako espetxeetan erail zuten, Iban Koloma Korsikarra hain zuzen ere, orain dela aste batzuk jasan zuen erasoa, eta orain jakin berri da hildutela egun hauetan. Eta Oiana Teixeirek Korsikatik hauxe kontatu diguna. Inkesta bada, ikerketa bada, presondegian gertatutakoa ikertzeko, erasotzailea bera ikerketapean ezagir dute erailketa saiakeragatik zen, baina orain erailketagatik izango da. Eta kontua izango da, agitzea nola segurtasun handiko kartzela batean, 8 minutuz uzten aldiren 2 preso eta bat bestea erailtzen saiatzen, zaindaririk gerturatu gabe. Eta uste dut hori izanen dela batzorte horren ejonka, ez? Hoxe, Oiana Teixeirek esandakoa ez da ginen? Bai, eta hemen bi aipu garrantzitsu batetik, salbuespenezko baldintzetan ari zela biziarteko espetxe zigorra betetzen, honezkero 2 hamarkada, zera mazkila espetxean, irlatik urrun,
Mediterraneoko erla baita Korsika eta Frantziar Errepublikaren espetxe batean, baina kontinentean zegoela, eta bigarren aipu interesgarria da guzti honek zenola lehertu duen Korsikak Parisekin duen gatazkaren egoera. Momentu honetan, halako garapen instituzional eta estatus berriaren inguruko eztabaida mahai gainean baitago, eta Korsikan bertan alderdi ezberdinen arteko batasuna ere nolabait kolokan izan da azken garaietan, kolonaren heriotzak erreferente nagusi izanik astindu egin du guztia, hautsak arrotu ditu, barne ministroa bera Korsikan izan da, baina badirudi Macronek ez duela garapen handirik nahi eta marra gorriak ere jarri dituela, ezta? Besteak beste Korsikeraren ofizialtasuna mahai gainean dagoelako eta esan da bezala Irlaren estatus berria garatzeko aukera edo ate hori zabaltzeko aukera egongo ote den, ezta. Egun hauetan gainera ikusi da, ezta, besteak beste Iban Kolmaren dagoeneko alarguna esan behar, nola kalean behin aurkitu zen Macronekin, ez da, eta esan zion Macroni favorez, nire seme-alabek atxe ez dutela ikusi badira 2 urte salbuespen egoera horregatik eta pandemiak areagotuta, eta Macronek esate zion, bai, nik baimenduko dut lasai, zure seme-alabek atxe ikusiko dute. Zaila izan ez da, Miren? Espetxeak hile egiten du, eta horregatik handa hain garrantzitsua, salbuespeneko legedia horrekin bukatzea, estatu frantzesean, estatu espainoarrean, bukatu behar da horrelako egoera bat, onarte zina da, baina gainera larriagotzen du etxetik urron dagoenean, etxekoak ikusi ezin dutenean, eta berriz ere nabarmen gelditzen da, ez? Eta, izan da dila, Korsikarrak berriz ere batu eta elkarrekin aurrera bidea egin dezaten. Hori besterik ez, espetxeak apurtu eta ekil doktorea etorri berriz. Eta orain umorea zertxoet berreskuratzeko asmotan gatoz, eta gai ez da bereziki divertigarria edo umore honez jarri gaitzakena, baina izue, polizia arrazista bat ridikulo egiten ikustea beti da pozgarria. See, we get to the end, but that's where we begin, you feel it? Mannequins and we breaking the mold, breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack who stole to the depths in your web, so you take explode, so get it out. Send your body to flight. Everybody got a target tonight. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies is fly. Ez dizuete ezkutatuko, Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduaren gustu musikalekin beti bat egin izan dudala. Eta Chemical Brothersen soinu banda ezin hobeago honekin ikusi dugula nola Euskal Herriaren bi aldeak bereizten dituen Bidasoa aldeko muga horretan, Gipuzkoa eta Lapurdi artean zehazki, hor badagoela pasabide bat, zurientzako pasabide arrunta dena, pasioan aritzeko toki historikoa, baina argi, beltza edo kolore iluneko baldin bazara, zubiazpitik pasatzea dela zure kondena, eta zoritxarrez gero eta gehiago direla beheko uretan bizia galtzen dutenak. Beraz, umore eta zirikatze ukitu hauek baliatutan, tragedia bat gertatzen ari da Euskal Herriaren erdi-erdian, ez dugu jun behar honezkero Andaluzia aldera, Afrikako estretxo horretara, gure estretxo berria Bidaso aldean dagoelako, zubi gainean, zein azpian. Eta esaten da, ez da, good news, no news. Ondorioz jarrai dezagun albisteak ematen, garraio greba, ez dakit ze galdetu, jogurrak erosi dituzue, bete dezue karroa, jendea pitzatu da, jendea anormala da.
Hori euskaltzaindiak ez luke onartuko. Zera, normala... Bai, ezoikoa, jende ezoikoa da. Barkatu, jende ezoikoa da, ikiarri. Nire susmoa da, goazela auto betetako profesia batetik bestera. Jendari esaten diote, dara bogatuko da, hori ez, garraio, greba dago, eta orduan juten da jendea masiboki... Etxoin errekurso irudiak badela garraio grebaren agordan, eutxi horri. Garraio greba, masiboki juten gara, ez ni ez, baina jendea joan egiten da, erostera, ekilore olioa garezituko da, orduan jendeak erosten ditu litroka. Lehengoan kontatu zidaten lagun batek esan zidan, nire lagun batek erosi du ekilore olioa litroka, ez dakizan, 10 litro edo. Eta okerrena da... Ez du erabiltzen. Ez duela erabiltzen. Erotu egin gara. Merkatu beltzerako beharko zuen. Baina nahi, lehengoan batek esan zidan, 2 litro erosi ditut, eta zertako dut, ez erabiltzen, bazpa. Hoi da, baina bazpare zer? Bazpaz, maionesa egiteko atutiple, igual, akaso. Eta gero, edabideek eta ematen dioten oi hartzuna, ez? Neri gertatu zizean ere neun, joan itzen mugaren hurbil dagoen gasolindegi bat, gure eskualdean merkeantzeko gasolindegietako bat da, eta iritsi bezain laizter, esan zieten bentanila jaisteko, eta abisua eman zieten, diesel ez da gelditzen, agortu egin zaigu. Eta kamera bat zegoen grabatzen, telebista bateko kamera bat zegoen grabatzen, gasolindegian, esanaz, jendeari dieselik ez dagoela eta horrela, ez? Orduan, hor sortzen da, egia da, batoki batzuetan eta gauza batzuek bukatu direla eta horrela, baina komunikabidek oi hartzun ematen diote eurek nahi duten horri, eta sortzen da zero gurpila bat, autobetetako profesia ditzen zaio. Jendea zoratu egiteko. Jendea zoratu egin da. Estatu Espainiarreko telebista kate pribatu batean, alaxe zegoen erreportari bat, eta orduan lehiatila bera jetxita, gasolina bota berri zenbati eta zenbaterako iritsi zaizu, eta erantzun zion, 3 marratarako. Eta horrela, izoztuta geratu ziren. Zertan ari ziren pentsatzen, baina izoztuta geratu ziren. 3 marrata 4 pastilla, bueno, dezagun, baina badakizue, zergatikan orain gasolina, zergatik jogurra, zergatik koipea, zergatik dena, gerra ondorioz da lehenagotik, ez genaukan arazorik, ez keba. Baina, hau ere tamalez, bada beste historio bat, ezta? Izan ere, gerra hitz egiten ari garenean, beti ere kaltetuenak beste behin, 2 aldiz kaltetuak emakumeak izan ohi direlako, eta orain Ukrainatik ikusten ari garen errefuxiatu golde hori ateratzen ari dana, emakumeen eta neska emakumeen edo nesken kasuan zer ari da gertatzen, Aneari Irazabalek azalduko dugu. Gerra gehienetan gertatzen den bezala, azkenean emakumeak bilakatzen dira gatazka guztien biktima bikoitzak, ez? Eta kasu honetan ere ikusten ari garena da, ez bakarrik Berlinen, baita Polonian eta mugaldeko herrialde askotan da, prosenetak, errefuxiatuen ahultasun egoeraz probetxu hartzen saiatzen direla, eta nolabait Berlingo tren geltokian, baina baita Polonian ere, emakumeengana hurbiltzen dira, batez ere bakarrik bidaiatzen duten emakumeengana, nolabait emakumeen salerosketa sareetan sartzen dituzte. Berlinen egin dutena izan da horrelako segurtasun protokolo bat martxan jarri, ikusi dutelako emakume asko oso beldurtuta iristen zirela. Ez zutela voluntariok ematen zizkieten adibidez urbotegietatik edan nahi, narkotizatuko zituzten beldur, eta orduan kartelak banatzen hasi dira, eta ematen hasi dira emakumei esaten mesedez inori ez emateko haien pasaportea, mugikorra betik eskuan eukitzeko, eta ez joateko voluntarioen zerrendetan erregistratuta ez deuden herritarren etxeetara, eta dirua inoiz ere ez jasotzeko, ez? Ikusten ari garelako, edo Alemaniako poliziak ikusi duelako badaudela dagoeneko sareetan iragarkiak non gizonek emakume ukrainarrak eskatzen dituzten, eta prosenetek emakume ukrainak proposatu prostituziorako. Orduan, hau ez da zerbait berria, gerra askotan gertatu da, baina izugarria da ikustea nola kasu honetan ere emakume ukrainarrak bilakatzen ari diren biktima bikoitzak, ez? Eta gero kontuan izan behar da horietako asko adin txikikoak direla eta helduen laguntzarik gabe bidaiatzen dutela.
Bari, Ukrainako gerran betire emakumeak biktima bikoitz, baina egia da egun hauetan ikusten ari garena Ukrainan ez dira karrikan bombardaketa horiek, ez da, ikusten ari garen irudi terrible horiek, farola guztiak, iskin guztietan jendean nola lotzen ari diren, eta bereziki etnia, arraza desberdinetako jenek ijituekin egiten ari direnak, baina kontua dezala berria oraingo historia hau. Izan ere, hau 2008-2009 urtean genituen olako irudi ranko, olako txak. Xenophobic assaults against the Roma in parts of Europe is nothing new, but recent events in Ukraine are on a different scale to anything seen for years. First thought that I had was to take my family and to leave this country. Racial attacks are increasingly common. Roma communities burned to the ground. A young Roma woman having her throat cut. All bear witness to an epidemic of hate crime. Esandako ez da, ikusten ari gera rasismo brutala. Ukrainan bertan barrun soldaduak paramilitarrak pairatzen dituzenak eta zituztenak ez dalako gauza berria. Nik irudi hauek ezin ditut ikusi, benetan. Ezin ditut Palestinako irudiak ikusi eta ezin ditut irudi hauek ikusi. Ja, iritsi da kontua puntu batetara, ez? Osea, bortizkeria hain da handia eta informatzeko modua ere, ez? Ez dakit, beti gertatu izan dira horrelakoak, ez? Baina ijituen kasuan gainera esaten dute, ez da, ateratzen direnak, eramaten dituzte herrialde diferenteta, izan daiteke Poloniara, izan daiteke nadalakoa, baina ijitu guztiek Ungariara. Esan nahi dut, selektiboa, tren batzutan sartuta, wow, eta gero ari dira konparatzen nazismoa. Azkenean, Ukraina gaur egun gehiengo fascista batean egondan herrialde bat, dagoen herrialde bat da. Horrek ez du justifikatzen inor indarrez sartzea herri horretan, baina realidadea hori da, realidadea da, gobernu fascista bat daukala, utzi duena nazien esku dena egin zezaten, eta horrelako gauzak ikusten dira. Berriz ere diot, ezer justifikatu gabe. Irudi gehiago ditugu goratzeko, naiz agurrak izan, jendeak ere jakin behar duelako zer gertatzen dan bertan. The National Druzhina members decided to destroy their homes, claiming to be clearing the forest. The attack was broadcast on their official Facebook page. Съесть хотели. А? Что? Котенка кто хотел съесть? Что за котенок? Ze zaila den irudi hauek ikuste eta jendearekin ere tamalez gertatzen ari da, ez da, hitz egiten dezunean Ukrainako errealitatea zein dan, alegia zenbat soldadu paramilitar nazi, gobernu fascista bat, hori esaten dezunean, zu pro-Rusia, esatezu, egean hasten, ari gea esaten, oraintxe esan duzuna, gauza da, inbasio bat, ze gordina dan eta ze gauzak ekartzen ditu, baina kontuz, Ukrainian egiten dana eta egiten zena ere, ez da txuria dena, Bai, akordio batzutara iritsi ziren 2015ean, eta ez du bakar bat bete horien artean zegoen konstituzioa aldatzearen konpromisoa, eta ez dute inolako urratsik egin. Berriz diogu, horrek ez du justifikatzen. Putin bezalako maritxulo batek indarrez konpontzea erabakitzea, baina ezagutu dezagun zertaz ari geren eta ez ditzagun mitifikatu gertatzen diren gauza asko, ez? Eta gainera hori ez, igual ematen ari zaigo edo ematen ari zaizkie nazi ere egalak bezala, ez? Justifikatzen delako edozein zibilen aurkako jazarpena, ezoiko baldintza dudenez, baduten ez atzean alako imperio bat, igual du edozein gauza egin daiteke, ez? Hori du gerrak, eta gerran emakumeak, aurrak, babesgabeenak, adinekoak, hain krudelak diren egoerak oso gertu ikustea, da orain dagokigunuen, baina kaso guztiotatik zerbait ikasi beharko genuke gerta daiteken zerbait delako, eta honek frogatzen du gobernuan dauden agente fascistak eta Espainiar Estatuan alderdi popularrak atea zabaldu dien eskuin muturreko indar horiek zertarako gai izan daitezken. Beraz, honek balio beharko liguke, ondo dago elkartasuna adieraztea, ondo dago refuxiatuei atea zabalduta etxean hartzea, beharrezkoa, baina irakurketa bat egiteko beharra badago, ea uste baino gertuago dauzkagun alako agente fascista horiek, ez da? Zer ari da gertatzen fasismoarekin Europan, eta horren kasua da Parisen
eragilduten Aranbarri bai. jokalaria. Jokalaria, hori da, kontua da impunidade osoz, eta orain kontu zeaten ari dire esaten atxilotu dute berez ustez tirokatu zuena, baina Ukrainiaruntz omen zu joan ere hori, ere kontuz Ukrainiara joazte Europako eta ez Europako soilik fascista eta nazi guztiak. Beraz, kontuz, hautsek beste irudi batzuk. 23-year-old David Pop was stabbed more than a dozen times in the western city of Lviv. His death provoked an outcry, forcing Ukraine's politicians to break their silence and react. The teenage suspects are now in custody. Hoixe, eta oraindik tamalez ikusiko ditugu irudi askoze gordinagoak alde guztietakoak. Baina bueno, ez dira denak notizi txarrak izango. Izan ere, jakin dugunez, gobernuak behingoz eskua sartu du eta erabaki du ikur fascistak botatzea, miren. Ez da gobernua izan. Ez izan da gazteena delako? Ez da gobernua izan, Naroa. Ez da gobernua izan? Eskerrak, ernaiko gazteak. Hortze dutela, olako gauzak egiten, bizi poza pixkat. Gazteak, esperantza pixka, ekinek parra egiten zian esan detelako esperantza, ez da Wonderbra jarrietela, ez nion hori da, ostra, pixka eta izia behar daula, ze saioa segунetikan ikusi dugu, ze beltz goazen dena, eta oraindik asko daukagu hitz egiteko Sahara hor da gabolako, gaur puripurian ere, gaur egun puripurian, hori da saltzea, eta gusto-gustoa, hola, dena despistatuak Ukrainara begira, zast? Gasa edo bakizue, ordainetan. Ze ondo daukagun giro guztia, eskerrak gazteak daudela. Proposatzen dut, 2021-2022 moda joerak, mesedez, ekarriko ditugula. Gaina ez du gila lute zetorri zerate jantzitaia prestatuak programarako. 22 berdin bat zaizu, 21-22 pasada. Baina, bueno. Ez, uda berri, udako moda ekarriko den izpide, ondo gaxula da. Gainera, gauza bat, gaur dena beltzez goaz. Moda eta politika, interesera dutzen zait. Bueno, ez ere nik badut albiste hon bat. Salbame lantaldean egon... Salbame lantaldean galerak izan dira barkatu zer? Ez nik badut albiste hon bat eta uste dut hemen esatea merezi duela. Kaliberazaz, barkatu zer? Hori niretzat da ona, baina guen jeineko garbitzaileak greba bertan bere utzi dute eskatzen zituzten gutxieneko baldintza batzuek lortu dituztelako eta, uste dut izanik horrelako sektore ez, garbiketaren sektorea hain feminizatua eta hain prekarizatutako sektore bat izan da, txalo bat horre egondu direlako, gainera egin dituzte mobilizazio batzuek, alaiak ikusi ditugu dantzatzen, ikusi ditugu moda desfileak egiten. Azkeneko, ja lortu zutenean ere, azken dantza egin zuten Guggenheim kanpoan zoragarria. Orduan, hemendikan notizi bat ona aukeratzekotan nik hori aukeratzen du gaur. Grebek zertarako balio ez dutela esaten duten. Hori esaten duten hoien omenez. Bai, egia da azken aldin Euskal Herrian ikusten ari gerela, egin diren grebak ondorio onak, borroka luzeak eta gero, hilabeteak eta gero, soldatari gabe eta baldintza oso iskasetan bizitzen, baino lortu dutela, beraz, jonde izuela, miren oso ona izan da. Esan genuen esaten genuen gazteekin, ernai, gurutzeak, miren, Guggenheimeko emakumeekin ere, zuk albiste honen bat badaukazu? Ez eta albiste honik okurritzen, ze aste honetan martxoak 3, Pasaiako sarraskiaren 28. urte hurrena, eta Sánchez presidenteari ukurritu zaiola Sahara berriz ere saltzea Ameriketako Estatu Batuekin lerratzen, ustez gasa eduki dezaken Aljeriaren aurrean talka sustatuz, oso jokaldi inteligentea, ez dakit noren buruan,
baina baten buruan bai, beraz, Euskaldunok etorkizuna benetan zerbait serioski pentsatzen hasteko garaia dugu, beraz, lehen urratsa izan daiteke. Emakume garbitzaileek euren eskubideak aldarrikatu bakarrik ez, garbiketaren aitortza, balioan jartzea, eta barne produktu gordinean emakumeek egiten duten lan zikin horren ekarpena behingoz mahai gainean jartzea, dena ez da gasata. Bueno, garbiketan lan bat egingo dugu, hor utziko dugu, baina horren pixko bat alaitzeko nogenekin utziko zaiteztet. Eta honekin amaierara iritsi gara, esan dugu, good news, no news, baina saiatze gara bintzat news hoiek, albiste hoiek, zuen gana ekartzen. Neskak, plazerra, beste behin. Bizipozarekin. Bizipoza, Wonderbra, bizipoza. Dena gora, neskak? Aupa, Bueno. Venga, hola, señora. Gora eginda. Gora egingo digunak, seguro Pilar Kaltzada, badakizue, emakume ardatz gure serian barnan. Pilar Kaltzada daukagu gaur eta gurekin eta horretxekin utziko zaitu zego. Ondo izan, zaindu. Egun gutxi dira, Kongotik itzuli berri zarela, ez bakarrik, Euskal Herritik emakume komunikatzaile hainbatekin, edabide hainbatetakoak, baina batez ere, emakume kazetari komunikatzaileak. Pentsatzen dut, esperientzia aberasgarria, baina gogorra izan dela. Bai, alaxe izan da.
oso berazgarria, baina aldi berean ere barruan bere zama usten dizun horietako bat, ezta? Ze emakume komunikatzaileetate bat gara Euskal Herritik, Kongoko Errepublika Demokratikoko emakume komunikatzaileen elkarte bateko bidatuta, gobernuz kanpoko alboan erakundeak antolatutako proiektua, emakumeak martxan izeneko programa baten barruan. Programa honen bitartez, alboan erakundea egiten ari dena da, emakume izateagatik migrazio eta desplazamentu prozesuetan eragiten dizkiguten askotariko violentzien azterketa. Ulertu nahi dugu zer gertatzen den migrazio eta desplazamentu prozesu desberdinetan, ze violentzia gertatzen diren prozesu horietan eta etapa desberdinetan. Eta, Kongo da programa honen barruan lantzen ari den herrialdetako bat, gehiago dira, Afrikan eta seguruenik, oraindikan ez da ziurra, baina datorren urtean edo beste Hego Amerikara eta Erta Amerikara ere eraman nahi da ikuspegi berbera. Kongora joan gara eta Kongoko historiatik abiatzen baldin bagara, ulertu dezakegu oso egoera bortitzak gertatu zirela garai batean eta gertatzen jarraitzen dutela gaur egun ere. Kibu eskualdean egon gara, Ipar Kibu eta Hego Kibu, hor mugakide edo egiten du Kongok, Ruanda eta Burundirekin. Zoritxarrez nik uste dut jendeari berehala burura etorriko zaizkiola garai baten eskualde horretan izan ziren basakeriak. Eta horien gainean, lehen aldiz bertako emakume komunikatzaileak lantzen hasi zirenean jabetu ziren, emakumei gertatutakoa etzela kontuan hartu, etzela kontuan hartzen ari bake prozesuetan, eta eragindako zauri horiek hor baztertuta gelditu zirela inork bertan eskua sartu gabe. Eta, komunikatzaile ziren neurrian, emakume horiei ahotsa eman, entzunez ikasi eta herrigintza mugimendu bat jarri dute martxan. Entzute klubak antolatu dituzte herriskatan, emakume horiek beste emakume batzuekin partekatu izateko. Gertatu zitzaiena, gertatzen zaiena, eta egunerokoan dituzten zailtasun eta askotariko desberdinkeria. Eta hortik, sekulako mugimendu antolatu duten, niretzako jainkosak dira. Hor ikusi duguna da, ze gaitasun duten, egoerarik zailenean ere, beren ongizatea edo beren ametsak bizkargainean hartzeko. Irrati bat antolatu zuten, Mama irratia deitzen da, eta entzute klub horietatik emandako testigantza eta gaiekin osatzen dute programazioa. Fem ofon deitzen den sistema bat ere antolatu dute, emakumeak telefonoaren bestaldean, eta SMS mezuen bitartez lortzen dute violentzia egoeren denuntzia egitea. Emakume batek idazten du esanez, hau eta hau gertatzen ari da, edo kontuz hemen hau eta hau gerta daitekelako, edo hauxe gertatu zen. Sistema nola funtzionatzen duen ikusten ari ginela, 14 urteko neskato baten mezua jaso zen, esanez, aitak bortxatu egin. Kasu horretan, emakume horiek antolatu duten sare hori aktibatu egiten dute, kasu batzuetan salaketa da, beste batzuetan denetan da, emakume horrengan hurbildu, zuzenean edo lortu dituzten aliatuen bitartez, sostengua eta emateko. Oso egoera latzak kontatu dizkigute, nik sekulan entzun ditudan relatorik bortitzenak, baina aldi berean ikusi dugu ze gaitasun duten bertako emakumeek beren buruaren jabe izateko. Oso esperientzia gogorrak, kasu batzutan dira kontraesankorra ere bai, ez da? Baina, egoera lagoxia da. Eta zenbatek gainera, ies edo aukera berri bat bilatu nahian, abiatutako bidea aipatu duzunen, helmugarik ez duen etengabeko edo bide eternala izan daitekela. Bai, gure mundu ikuskeratik aztertzen ditugu askotan beste gertatzen zaizkienak, ez da, eta nahi gabe
kutsatu egiten dugu, gure begirada horrekin, ezta. Adibidez galdetu esan, noiz abiatu zinen eta ez dakit. Abiatu nondik. Abiatu nire arriskatik, gerrilla etorri eta bota gintu zenean, edo handik, ez dakit, hilabete batzuetara heldu ginenean beste nobaitea eta handik ere bota gintu zenean. Badakit, badagoela jatorri leku bat, baina ez dut identifikatzen jatorriarekin, ez? Eta iritsi, ez dakit iritsiko nahi zen, transitoan egiten dute bizitza. Gure buruan, immigrazioa hasiera eta bukaera duen prozesu bat dela irudikatzen dugu. Eta munduko emakume askorentzat ez da horrela. Munduko emakume askorentzat da jatorriko egoera jasan ezina delako atera beharra, eta transito horretan jasan ezin diren beste makina bat egoera topatzen dituzte. Eta hori da beren eguneroko bizimodua. Ze peiakatu egiten dira denbora guztian, violentziak, eraguztetako bazterkeriak, eta gaur egun migrazioak emakume aurpegia du, baina migrazioak ez ditugu aztertzen emakumearen ikuspuntutik. Eta kontrasan hori oso agerikoa da, begi hutsez ikusteko aukera izan dut, eta uste dut hortan aldatu egin behar dugu pentsamoldea, eta bereiziki aldatu egin behar ditugu prozesu migratzaileen prozesuetan gure esku hartzea eragiten duten edo oinarritzen duten irizpideak. Europako migrarien paktua horren eztabaidatzen ari da, eta emakume ikuspegirik ez dauka. Genero ikuspegia du, genero batek egin duelako, hau da, genero ikuspegia badu, baina genero maskulinoaren ikuspegia, emakume ikuspegia txertatu behar da, bestela uzten ari garelako erabateko, utzikerian, eta violentzia horiek pairatu, heredatu eta sufritu egiten dituzten bakarrik emakumeek. Indarkeria lagin, latz bat da, zalantzari gabe, baina munduan indarkeria egoera esan genezake erabat edatuta dagoela, akaso egunotan gertuago zurien gerratea gertu izan da, akaso behiak gehiago zabaltzeko aukera emango dugu, beranduegi da. Beranduegi da zalantzari gabe, beranduegi beti izango da, eta gainera oso begira da partzialarekin. Hori esatean ez dut inolaz ere esan nahi, ez dugunik begiratu behar, gertatzen ari dena ikiragarria da alderdi guztietatik, baina munduko ikuspegia bagenu, ohartuko ginateke momentu honetan Ukrainiako mugetan ikusten ari garena, gertatzen ari dela, ez gertatu zela edo gertatzen ari dela munduko beste toki askotan. Kontua da, gure eragin esparrutik asko gehiago dagoela. Eta, nahi gabe ere, koraza batzuk ditugula, eta koraza horietako bat erori egin zaigula, ikusten ditugun horiek gure igualak dira. Hori ere gertatu zen, Bosniako gerran, edo Balkanetako gerran ere, ez? Nik gogoratzen dut, hango berri jasotzen da, kazetari batek esaten zuela, ostras, ni bezala jantzita zegoen gorpu bat topatu dut kalean, da horrek, derrepende aldatu egiten dizkigu begiradak, ez da? Esango nuke beldurretik eragindako elkartasuna ere ikusten ari garela, gertuegi ikusten dugulako, ez da? Kiev ez dago hain urruti. Kiev eta gero dator Varsovia eta gero dator eta gero ditu gaitezke Bilbon, edo Donostian, edo Bartzelonan, edo Parisen, ez da? Eragiten digu horrek. Eta, sikiera balio baldin badu hausnarketa egiteko, balio baldin badu kuestionatzeko zer ematen dugun ontzat edo naturaltzat, eta ze ardura dugun honetan guztian, gehitze hori ez da, baina zalantza daukate, balio izango te digun ere. Emakume komunikatzailea bat zara, komunikazio aholkularia, esperientzi sendoa daukazu, komunikazio esparru hain zabal honetan,
gerrate honek badu alde hori, ezta? Nola ari gara komunikatzen? Komunikabideetatik, baina sare sozialen aro digitalean bete-betean sartuta gauden honetan, ikusi dugu bestelako fenomenoetan hauteskunde prozesuak, akaso, izkutatutako estatu kolpeak ere izan daitezkenak, baina halako gerra bat hain gertu eta sare sozialetatik bizitze honek, nola ikusten duzu? Begira, esan nuke, orain ja, begi aurrean jarritako filtro guztik erori nintzezkigu. Ze sumatzen genuen edo orain honetan gordinkeri osoz agertzen ari da, gerra mediatiko baten barruan gaude. Gerra honen jokalekua ez da bakarrik Ukraina, ez da bakarrik jokaleku fisiko bat, da jokaleku simboliko bat. Eta hemen garaitu beharrekoa ez da arerioa, baizik eta iritzi publikoa. Eta horrek ja aldatu egiten ditu gerraren klabeak ere bai, ez da. Teknologiari esker edo teknologia dela medio, relatoa eta egia eta gertakaria oso termino obsoleto bilakatu dira. Zer gertatzen ari den, galdetzen baldin badugu, erantzuna da, depende, zene kontatzen dizun. Eta hori, informazioaren munduan lan egiten dugunotzat, oso baieztapen latza da. Erabateko objektibotasunik ez da existitzen. Eta hori beste gezur bada, realitatearen kontakizun guztiak subjektiboak dira, baina gutxienez zintzoak izatea eskatu behar diogu. Nik Russia Today edo BBC aukeratu badakit subjektibotasun karga handi baten gainean eraikiko dudalan ere relatoa, baina paktoa agerikoa zen, nik BBC aukeratzen baldin badut, badakit. Eta Russia Today aukeratzen baldin badut, badakit zer jasotzen nenen izan. Sare sozialekin ez dara gertatzen. Sare sozialetan ez dago pakturik. Sare sozialetan dena jasotzen dut, iturri objektibo eta ustez markarik gabeko batetik, eta ez egia. Nik uste dut momentu honetan, irakurle, entzule, ikusle izateak aparteko alegina eskatzen duela. Eta oso zaila dela, noski teknologikoki oso zaila delako desberdintzea zer den egia eta zer ez den egia, ez da? Inoiz baino garrantzitsuagoa da dieta mediatiko orekatu izatea. Eta hori posible da? Bai, alegina eskatzen du. Besterik gabe ematen zaizuna jaten baldin baduzu, janari zabor desente jateko arriskoa zaude. Zuk aukeratzen baldin baduzu, nun erosten duzun, zerbaitik erosten duzun, eta ze eskatzen diozun erosten ari zaren hori, posible da. Beti esaten da, niri metafora bezala oso baliagarria iruditzen zitalako, uholde bat dagoenean, faltan ditzen diren artean eta larriena ur edangarria da. Eta nire metafora bizualik eragarri politia iruditzen zait. Dana urak hartuta dauka, baina ur edangarria da benetako arazoa. Albistekin gauza dela gertatzen dela esango nuke. Albiste zinguratuta gaude, baina iturri edangarriak bilatu behar ditugu. Bakoitzak bereak. Baina iturri edangarriak kontsumitu behar ditugu, bestela, intoxikatzeko arrisku handia daukagu. Eta intoxikazioa gainera, ez da prozesu individual bat, ez da nik sinistea alakoa edo bestelakoa, hori pandemiarekin ere bizi izan genuen, ez da? Da horrek ondorio sozial eta politikoak dituela. Eta horrek ikusten ari gara, eskuin muturraren gorakada bildurgarria, neurri handi batean, intoxikazio informatibotik asko duela, ez? Uste benetan oso momentu komplexuan gaudela eta komunikazioa, informazioak eragin eta zer esan handi duela eraikitzen ari garen mundu egitura berriarekin. Eta egitura hori gainera personek osatu beharko lituzkete eta personen osasuna ere
jokoan dago, ez da? Aipatzen genuen krispazio egoera, ansiedadea, ezin aurreikuspenik egin, seguridadea erabatekoa, haserretzeko erraztasun ikaragarria, ondokoa ez errespetatzekoa, nola ikusten dut? Oso bizarte tensionatuan bizi garela, naiz eta disimulatzen saiatzen garen. Eta naiz eta eguneroko bizitzari normal eusten diogun, vegetazio hori edo eraikitzen dugun, ez da? Baina niri behintzat, ez dakit bestei, baina pandemiako lehenengo aste edo horietan izugarri kostatzen zitzaidan irakurtzea. Izugarri kostatzen zitzaidan konzentratzea. Konzentrazio minimo bat eskatzen zuen zerregina, izugarrizko pixua egiten ziaten, ez? Lo egiteko zailtasunak eta, pentsan lezaken ez, aitortzen dut privilegiatu da naiz. Nire etxean goxo-goxoa nengoen, lana galtzeko bidurri gabe, inguruan aparteko inpaktu pertsonalik gabe, eta hala ere, ezin bakartu, ezin irakurri, ezin gozatu, hainbat plazer txiki ez, honek zalantzari gabe, zauriak utziko dizkigu barruan. Eta nik uste dut oso nabarmenak direla ikusten ditugunean adibidez, haur eta gazteen artean buru gaitzek eragin duten triskantza, triskantza da, zenbat suizidio, zenbat antxietate eta bat, hor dago eta segitzen du begiratu edo ikusi nahi ez du zerbait esaten. Eta ez dakit noiz arte eutxian izango diogun begitazioari, baina nabarmena. Haur eta gazteak aipatu dituzu, emakumeak ere bai, guzti honek nola du eragina emakume hongan orain arteko egoera areagotu egin baldin bada zentzu guztietan emakume dagokigunean. Ze atzerakada, ze galera izan du azken garai labur esan dezakegu, baina... Bi urte badira ezan, baina, bi urte badira gure realitatearen gainean lupa jartzeko aitzakia eman zigula pandemiak. Hor zeuden joera horiek ez ditu sortu pandemiak, edo ez ditu sortu oraingo krisi honek, lehendik baziuden, baina orain nabarmenago edo ikusten ditugu lupa erraldoi bat jarri diogulako, ez da. Nik uste dute atzera pausuak asko izan direla eta gehiago izateko arriskua ere badagoela. Orokorrean gure gizartea prekarizatu egin da eta berez emakumeak gara prekarizatuenak, beraz atzera beste pausu bat, hori maila orokorrean. Oso urrutik ditzen zaigu, goatzen dugu, 2018ko greba feministaren aldarria izan zela gu gelditzen bagara, mundua gelditu egiten da. Mundua gelditu zenean, emakumeok 11 aldiz gehiago egin behar izan genuen korrika. Ez da egia, gu ez daukagu gelditzeko lujorik. Gu ezin gea gelditu. Gu diodanean da emakumeok, sujeto plural hori. Emakumeek lan doble egin behar izan dute. Lanik prekarioenak, lanik arriskutsuenak, eta kolmo. Gainera, ezinbestekotzat izendatzen genituen. Hipokresia handiagorik ez bururatzen. Prekarizatuta zegoen populazioa, emakumeok, guadik prekarioago bilakatu gara. Eta ez dut argi ikusten zinden horri aurre egiteko estrategia. Ze orokorrean ontzat eman dugu prekarizazioari. Ulertu edo egiten dugu. Normala da, leku guztietan gertatzen ari da, ez egia. Ez da gertatzen ari leku guztietan, guri gertatzen zaigu. Eta nik uste dut horrek ere beste buelta bat izango duela aurrerantzean. Violentziei dagokienez, iaia berriro ere genero violentzia existitzen dela esan behar honetan,
ukazioaren markoa erosi dugula esan dugu. Orain, onartu dugu, 2 pauso atzerago, egin behar dugula berriro ere didaktika bat egiteko emakumeok sufritzen dugun violentziaren inguruan. Eta zein momentutan, irabazi diguten partida, irabazi egin digutela. Orain, berriro ere eztabaidatzen dugu hori, inori elitzaioke bururatuko momentu honetan esatea pertsona bati giza eskubideak dagozkiola eta hori eztabaidagarria denik. Hori hala da, emakumeon kasuan ez da hala, oraindik eztabaidatzen ari gara. Eta hori bezala uste dut beste adibide asko ere egon litezkela. Ni oso kezkagarria iruditzen zait. Gure buruan, garapenak beti hobera eta aurrera eramango gintuela pentsa arazten zigulako eta esango nuke oso konstiente garela, hortan, maila guztietan, eten bat gertatzeko arriskua da. Etena eta atzerakada nabarmen. Bai. Adibide beste larra genezake esate baterako, egunotan Donostian nahiko mugitu duelako koteka bazuren hauzia, esate baterako, mediatikokin zenolako trataera ematen zaien alako hauzi. Aurrekari bat akaso izan ziteken oi hartzune izan zuelako Iruñeko San Fermin nahietako taldean egindako burtxaketa izagokin hauzia. Sumatzen da, kalean pixka bat entzuten da, ea zergatik kasu honetan emakumeak diren kasi gauzetan jarriak izan direnak eta jarriko dituztenak. Salaketa bat egin ondotik. Akaso lekukotzetara jo beharrean, hainbeste lekukotza edo salaketa bat badaude ondorio estatzak gehiago badaudela, eta muinera, akaso ikertze zer hori ez? Nik uste dut beti prozesu paralelo bat direla, nik ez dut uste, behar da oso auzi luzea izate horretan ere gizarte tensioa apurtu egin da. Aldiz, aipatu duzun Iruñeko bortxaketaren kasuan oso berealakoa izan zen, oso erantzun bizkorra nola bat esatearen, gari hortan ere pentsaren ezaken, zerbaitik han gertatu zen, baina zoritxarrez badakigu bortxaketa, talde bortxaketa egunero izango dela bat edo beste. Guk jakin goztugu, baina jakin badakigu gertatzen dela, ez da? Erpin hori zebat besterik ez dugula ikusten. Nik esango nuke zer ikusi handia duela tensio sozialarekin ere bai. Eta mugimendu feministaren lidergoarekin. Eta egia da, 18 buelta horretan ikiragarri aktibatu zela, eta egia da momentu honetan apaltze bat gertatu dela. Makina bat arazoiren gatik, eta luze joko luke, baina sakon genezake gehiago bintzat nire ikuspuntua zen den horretan. Baina esan nuke identifikazio bizkor bat gertatzen denean gizartea oso azkar aktibatu egiten dela. Hau da, oso latza da horrela esatea, eta ez da inondik ere justifikazioa, baina saiatzen ari naiz heldulekuak edo arrazoi posibleak edo aztertzen. Eta esango nuke, gutako edonork ikusten duela bere burua parranda gau baten halako egoera bat sufritzeko kandidato bezala. Ordea, beste zenbait egoeretan ez dugu horren erraz ikusten gure burua. Niri horrek iradokitzen dit, hondik asko falta zaigula. Pedagogia egiteko, sentsibilizazioa egiteko, eta gizartean eragiteko. Arazoa ez delako modelo diren emakume batzuen jarduera pribatua. Hor gertatu zen, Iruñan edo beste mila tokitan gertatu zen gauza bera. Botere, agerraldi, hutsa eta bortitzena. Emakume bat violentatzen denean, ez daukal zer ikusirik emakume tipologiarekin edo gizon tipologiarekin. Eta harreman dinamika. Gizonek bortxatu egiten dute, bortxatu ahal dutelako. Eta gainerakoak, biktima tipologiari jartzen jaizkion abizenak, ardura kolektiboari ihes egiteko aitzakia besterik ez dira.
Horra ipatu zuren kontzeptu bat eta pixka bate aurrera inaz, zaintza kolektibizatzearena, publikoa, azken baten zerbitzu bat denoi dagokiguna, eskurago marko luken hori ere aldarrikapen nagusi izan da martxak sortzionetan. Epatu duzu, zaintza bere gain, bere bizkar geratzen den klase izaera hori ere, badela garaia hori ere aztertzeko, definitzeko. Badela garaia nire ustez gizarteari eta guri, gizarte esaten dudanean guri, gertatzen zaizkigunan beste betaurreko batzuekin begiratzekoak. Niri iruditzen zait, klabe batzuk ematen ditula analisi egiten denean klabe desberdinak egon daitezkela. Eta, esan duke badauela klabe bat, txerpatu behar dena ikerketa guztietan, eta txerpatu behar dena gure herrigintza kolektibo honetan, ezta? Zaintzak desberdin egiten gaitu. Denok daukagu zaintza beharra. Desberdina. Maila desberdinetan bizitza osoan zehar garatzen dena baino. Zaintzarik gabe eskara gizarte. Horra dago, antropologa bati, ari galdetu zioten behin, zure uste zein da zibilizazioaren lehen agerraldia, ezta? Eta berak esaten du, aurkitu dugunean, ezur bat, femur bat, hautsi eta osatu egin dena. Zerbait osatzeko norbaitek zaintzea behar da. Basa kondiziotan, niri hanka hausten zait eta egiten naiz. Ordea, ikusten dugunean norbaitek zaindu egin dauena hori osatzeko, hor hasten da zibilizazioa. Zaintza da zibilizazioaren oinarria. Zaintzarik gabe, piztia ginateke. Norbaitek ni zaindu behar nau, eta nik norbait zaindu behar dut. Hori, zerbait esentziala da. Ez dut naurerten da nola komplikatu zaigun hainbeste mundua, eta elkar ezin zaintzeraino iritsi garen. Ze gaur egun balentria bat da, elkarren zaintza egitea, ez da? Badaude hor, Maria Filisturan eta antzekoek proposatzen dute kuidatorio bat. Ze hori da klase berri bat. Besteak zaintzera dedikatzen direnak, oso egoera prekarioan, antolatu eta identitate komun partekaturik gabe, baina gizarteari eusteko ezinbestekoa. Eta gainera zaintzak ere klase desberdinak sortu ditu jadanik. Zaintza ordaintzeko kapaz direnak eta kapaz ez direnak. Zen beharra denok daukagu. Baina batzuk ordaindu bat dute eta beste batzuk ezin dute ordaindu da. Bigarren edo hirugarren kategoriako herritarrak gara, oinarrizko zerbitzu bat ordaintzerik ez daukaguleko. Ez dut behar hauek refleksio orokorrago bat beharko lukete eta gure antolatzeko modu aldatu beharko lukete. Hori erpina baino erdigunean dagoen kontua da, zibilizazioaren abiapuntua, hori oso ondo azalduta dago. Eraiki dugun edo tokatu zegun edo bizi dugun zibilizazio honetan botere harremanak aipatu ditugu, indarkeria egoerak edo abuso egoerak eragin dituztenak, baina oroar botere harremanen marko batean bizi gara. Egiten dugu, bizi daun, bakoitzak ez dauzkan balebeden arabera. Lehen aipatu dituzu, gustatu zait, metafora onomatopeia ere bazen, ez? Esparru profesionalean, ez? Bakumi profesionalok ere zerekin topo egiten dugu, ez? Bai. Nik uste dut hori ere batzuk esaten dute zabak, hainbat kontzeptu, eta direla, kontzeptuak ez da. Derrepende esatezu, ostras, guai ulertzen dut esplikatu idazulako, ez da. Eta beste kontzeptu batzuk dira, entzuten duzunean ez duzu, bale, ulertzen dut, baina baneki, nahiz eta izenik ez egoki, ez da. Eta zaintzarekin emakumea askotan gertatzen zaigu hori. Askotan gertatzen zaigu, esplikatzen digutenean esaten dugu, hori izen bat ipini diozu, baina nire bizipena, nire esperientzia antzegoen lehenagotik egia da, izenak behar ditugula, gure burua antolatzeko, eta bereiziki
borrokarako tresna izan daitezen, ezta? Ze behar dugu esplizitatu zer den aldatzea nahi duguna. Izen bat ipini behar zailo, ezta? Izenik gabe ez da existitzen. Jartzen diogunean izen bat, esaten dugunean honek izen batu eta izen honi dagozkion ezaugarriak hauek dira, esaten dugunean violentziak ez dira individuen arteko harremanak, violentziak estrukturalak dira, gizarte hau violentoa da emakumeontzat, eta violentzia ez da bakarrik zaplastiko bat ematea edo bortxaketa, violentzia da jaio, prekarioa jaioko naizela, aitortzea hori violentoa da. Izenak egiten ditugunean, gauzak aldatzen hasten dira. Eta nik uste dut oso beharrezkoa dela, ze oraindik hirugarren klasiko herritarra gara. Eskubidedunak, teorian, baina eskubide bakoitzaren borrokan etengabe jardun behar duguna. Zentzu horretan, ibilbide profesionala zaritzen garenean, izan profesionalki, bizitzako aspektu ezberdinetan, azken batean, ahalegin batean ere ari gara, ezta? Esaten, bizi, baina bizi ahalegin batean. Profesionalki, ibilbide, esan dezagun, oparoa duzu, eskarmentu handiko emakume komunikatzailea zara, aholkularia ere bai, enpresa alor ezberdinetan esperientzia handia daukazu. Nola ez dizut esaten atzera begira jarri eta non ikusten duzu zure burua, baina egia da, ze puntutan ikusten duzu, profesionalki indako bide horretan, aldundo sentitzen zara, uste duzu bide bat zabaltzeko aukera izan duzula, jarraitu beharrekoa? Nik atzera egiten dut, oso konstientea naiz, ibilbide luzeak, espeti, baina bereziki adina egin dutela zer ikusia, eta oso, aitortu gara, oso gaztea, zin nintzela lanean, eta horrek eman ditela gehiago, baina baita ere, urte batzuk bat ditu dela. Jendik atzera begiratzen dut, eta konturatzen naiz, aukera, privilegiatu bat izan nintzela, aukera batzuk suertatu zitzaizkidalako, eta garai hartan aukera horiek probesteko modua bat zegoen. Zoritxarra esan nuke gaur egun ez dagoela horrelakorik. Nik 18 urterekin irratian hasi nintzen, eta irratian egin nintzela ofizioa erakusten zidaten profesionalak zeuden. Gaur egun, gazteak sartzen ditugu lan egitera, hor botatzen ditugu, eta profesioa etzaile erakusten. Galdu dugu, oso prekarioa delako gaur egun gure mundua, galdu dugu hori. Eta, karo, ni enintzateke bilbide hori egin duen profesionala izango, hasieran norbaitek eskutik heldu eta profesioa duintasun eta gainera mimoz eman izan ezparit. Nik hori badakit, nik dakidana besteek eskuzabaltasun handiz eman didatelako izan da. Eta nire ikuspegia da gaur egun ez ditugula aukera horiek ematen. Eta ematen dugunean, gehienez ere lanpostu bat ematen dugula. Ez ikasketa prozesu bat, ez da. Gero, hori ere suertea da edo privilegioa da, proiektu desberdin askotan parte hartzeko aukera izan dut. Eta guztietatik asko ikasi dut. Eta hori ere bada gaur egun, nire ustez, gabezia dona. Hemen jartzen zaitut, eta egiten duzun lana zara. Eman aukera gehiago eta ikusi duzu nola beste gaitasun batzuk ere zabalduko diren hor eta ikasketa horretan edo aberatsago izango zaren. Konstientea naiz aldi berean emakume izateak autu batzuk egitera eraman hauela. Gizonek normalean auturik egin gabe aurrera egiten dutela. Nik nire lan esparrua berrantolatu nuen, adibidez, ama izatea erabaki nuenean. Zorionez, antolatzeko aukera izan nuen. Garai hartan ere nire kaxa eta nire proiektuekin nenbilelako, baina autu bat izan zen. Eta nik erabaki nuen, nik arratsaldeetan alabekin egon nahi dut. Nire aukera izan zen, eta antolatu nuen nire profesioa hori egin ahal izateko. Emakume gehienek ezin dute hori. Eta
nire buruari ere esaten diot bibazu, egin zenuen, baina amorrotik esaten dut zergaitik aukeratu beharko duenik, eta zergaitik beste emakume asko ezin dute aukeratu. Zergaitik kontziliatzea, lujo bat da, nik zorionez neure baten minipin eraman alizan duena eta gehienek ezin duten. Niri horrek barrua pixkat azpintzen dizkit. Eta, bueno, suertekoa naizenik ezin dut dukatu, baina aldi berean uste dut ere bai, lan eta kontzientziatik lan desente ere egin behar izan dudala, ezta? Eta momentu honetan egindakotik ez nuke zertxo ere kenduko, eta eginkizun gelditzen denetik ilusio handiarekin uste dudalako, egindako bide honetan kapitaltxo bat pilatu dudana, eta kapitaltxo hori, kapital sozial, nazionala edo momentu honetan inbertitzen ari naiz izuari betetzen dauten proiektuetan. Eta poz-pozik. Zentzu horretan, emakume komunikatzaile gisa ere aurkeztu zaitugu atarian, eta atariko gai pixka bat berrelduz eta amaierara bidean, emakume komunikatzaileek edo aholkularitzan komunikazioa gaur egun dena ere baden horretan, emakumeok badugu ekarpen egiteko aukera baldintzatua izango da beti, baina badugu bide bat jorratzekoa, akaso gauzak ere egituran gehiago aldatzekoa, aldundu behar dugu, gehiago sinistu behar dugu gure buruetan, ze askotan gizon aholkulariak dira, eta emakumeak dira testuak idatzeko dituztenak, ez? Neri gertatu izan zait, neri gertatu izan zait, ni proiektu bateko aholkulari izan buru izatea, lankide bat izan gizona, eta bezero bat esatea eskatzea niri, bilerako akta egitea. Niroi, beste esango egunero. Maiz. Gaztea baldin bazara, handik gehiago. Edo gazte itxura baldin bazu, handik gehiago. Ez du zertan izan behar, baina badaukat horren eskarmentua ere bai. Nik uste dut ez bakarrik egin dezake ula. Egin behar dugula. Egin behar dugula, ze agenda ez dago osatuta. Normaltzat edo egunerokotzat edo mundu ikuskera, realidadea, aktualidadea kontatzen dugunean, kontatzen ari gara parte txiki bat. Eta badago beste parte bat, emakume begiekin ikusi eta emakume ahotsarekin kontatu behar dagoena. Bestela, hori bigarren mailako realitatetzat hartzen dela. Irudipena daukat. Eta guk mundua beste begi batzuekin ikusten dugu. Ez dut esango guk bakarrik ikusten dugunik, baina guk ez badugu gure ahotsa hor jartzen, ez du beste inor jartzen. Berriz ere kongora noa, hor konturatu naiz, oso argigarria izan da niretzat. Emakumek beren egia kontatzeko modua izan dutenean, aldatu egin da herria. Emakume kontatu dutenean, niri hau eta hau eta hau gertatu zait, beste emakume batzuek entzun, eta lortu dute adibidez, gerra krimentzat hartzea emakumeen kontrako bortxaketak. Hori ez zegoen, ez zen existitzen, aldatu egin dute mundua. Eta nola izan da posible, emakume batzuek hitz egin, eta beste emakume batzuek entzun egin dutelako. Hain simple. Nerezako oso ikasketa sakona izan da, jabetu naizelako erantzukizun handia daukagula. Txikia edo, baina ahotsa daukagun emakumeok. Guk aukeratuko dugu zerri buruz hitz egin. Baina aukeratzen baldin badugu kontzientziatik, aukeratzen baldin badugu mundua beste modu batez antolatu daitekeela diotenen relatoa jasotzea, dorak aldatu daitezke. Eta ez bakarrik hango kontestuan, gurean ere bai, ahotsa ematen baldin badiegu, hemen ahotsik ez daukaten emakumei,
nik esan mundua aldatuko dugun, baina bere mundua aldatzeko pausotxo bat behintzat egingo dugun. Ikustet hori erantzukizuna dela. Bukatzaldera, gonbidatu izan ditugun gainerako emakume ahaldunduei ere, alaxe galdetu digulako, izan zientzialari, ikerlari, zure kasuan komunikatzaile, aholkulari zerrendan luze egiten zait. Mezurik baduzu segia da topiko bat ere izaten da, ez? Belaunaldi berri zerbait baina esan egin behar zailez, lehen aipatu dugun bezalaxe, akaso gauza batzuetan atzera ere egiten ari gara, ezta? Eskuratutako edo aldututako espazio batzuk ere galerak badaudelako. Ze mezu utziko zenuke? Bai, nik lehendabizi gazteenei uste barkamena eskatu diegula. Gure esku zegoen guztia ez dugulako egin, eta oraindik etxeko lan desente utzi dizkia bat dugulako egiteke. Askotan, leporatu egiten diegu guk egiterik izan ez duguna. Beraz, lehendabizi barkatu, saiatu gara, agian eskara kapaz izan, baina konstiente gara, hor badaukagula zor bat, eta zor horretatik hitz egiten ari gara. Kontuz, beziodik ezin zaien bat, inundik ere. Eta nik esango nieke, bereiziki sendo aurrera egiteko. Barkamenik eta baimenik eskatu gabe. Esaten diegunean aldundu egin behar zarete, esaten ari garena da sei egiten ari zareten bidetik, eta ez eskatu baimenik aurrerago egiteko. Ze batzuetan, uste dut, gure baimena ere, baldintzatu edo egiten duela horren zain egotea. Nik nire esperientziatik ere ikusten dut, zorionez jende gazteaz inguratuta bizi naiz, daukaten gaitasun horrek mundu hobe bat egingo du zalantzari gabe. Beti ere lortzen baldin badute gu gehiegi ez esturratzea. Uste dut gaitasun guztia dauzkatela aurrera egiten jarraitzeko. Ez emateko, ezer konkistatutzat. Ez emateko. Amurro horiek hor daude eta oso tentagarriak dira, berehala ikusten dugu zira, nik hau ja egina daukat. Ez eman konkistatutzat. Olatuek gira horresak eragiten dute. Eta beraiek olatuka ari dira aurrera egiten kontuz resakarekin, beste gabe erne egon daitezen. Ez dauka zalantzarik oso erne eta oso zoli biliko direla eta rapatuko dituztela trampa horiek. Bazpare, bakarrik hori esan nioke, barkatu, ez dugulako gure esku zegoen guztia egin, eskerrik asko, egiten ari direlako jadanik bidez zoragarri bat, eta bakarrik esan nieke, onartzen behiatria golkua hortik pasagarelako kontuz. Ez eman konkistatutzat eta segurtatu aurrera egiten ari zarenean, pausoa sendo egiten duzu.